Maia eta Marti, laugarren atala astolagu. Euri sortalodiak lehertzen dira teilatuan fruta onduegien pare. Isirik daude gure bilagunak, egongelako sofan nagi. Aintzinean, pantaila haundia daukate eta aldamenean edari freskoz hornitu mahaia. Zer ikusten ari zara, galdatu dio Martik, manta urdin batean bildua dagoen Maiari. Astolagu filma. Bere aitarekin ezkondu nahi ez duen printzesa baten ipuina. Iesean dabil eta astolaguz estalirik etxeko jauna beraz batzuen zerbitzuan ari da lanean, trufatua, mespretxatua, baztertua. Ongi bururatzen da? Bai, Delfin Zeirik maitagarriaren makila magikoari esker, Catherine Deneuve, handiak gorpuzten duen sehi lohitzuaz maite mintzen den printze charman bat agertzen da. Eta zuk filma arrosa horiek ikusten dituzu? Isiltasuna eginda. Euriaren xuxurla baizik ez duten zuten. Maiak telebistaren managailua hartu eta pantailarat zuzenduz itzaltzeko botoia zapatzen du. Ez da arrosa, kolore askotarikoa baizik. Aurpegi urdinak badira, zaldigorriak, karroza beilegiak, pulinda berdeak, eraztun saiatze komikoak. Gaia latza da, nehork ez dio itxuradi fidatu behar, asto larru zikinaren pean, printzesak aurkitzen aldirelako. Eta denek, edonolakoak izanik ere, amodiorako eskubidea dugu. Hori, istorio honen irakaspen edera. Hortik aintzina, pantailan agertzen diren irudi azidulatuek bikideen begiak gatibatzen dituzte.